familian barrure begire bizire dierbarazten. Da, 3 eta 6 urte bilateko horretan, eskolaratzen dire uniek, gurasoen artien harremanetan lantzen dire, eta familia berare kaleratu egiten da, eta beste familia batzukin harremanetan jartzen da, zer hori da. Horrek aukera duen da, familia esparrua lantzeko ekimentzat hartu den. Urtetik urtera, eten bat egon da urte biten, 2011 diru falta edik eta baina esan behar da, gurasoen aldetik egon gala eskabidie, kale mailan eta etorri zinakuz, eskabidiek martxan jartzeko barriro, ez galtzeko zer hori, eta eutzin dautzago, barriro, neurri baten. Posible balitze horre bortietan, diru gehiago, karpen gehiago itzi horretareko, asko horretu. Eta hori esan da esango neke, dinamika dala umeak eta gurasoak jolasean jartzie batera. Baldintzetako bada parte hartzeko izena emon, familiaren izena, eta hor guraso batek edo bizek umearekin aritzie jolas puntuetan edo lauta. Sasoi baten lehiak eta kutsu emoten izinako, baina lehiak eta baino puntuak lortzen izan dire jolas bakoitzeko, eta orain gonde antzeko zenso zen bada.